Miren Josune Aristondo Kulturako Foru Diputatuak liburutekia, literaturari eta teknologia berriei buruzko jardunaldiak aurkeztu ditu. Foru liburutegian egingo dira azaroaren 13an eta 14an. Kultura munduan teknologia berriak erabiltzeko gakoak ezagutarazteko helburuarekin egingo dira jardunaldiok. Argitaletxeetako ordezkariek, liburudendek, idazleek edo blogariek hainbat gairi buruz hitz egingo dute. Formatu berriak, internetek narrazio diskurtsora ekarri dituen aldaketak, irakurtzeko sistema berriak eta abar. Liburutekiaren xedea honakoa da, literaturari buruzko gogoeta egin eta mintzatzeko eremua izatea. Horregatik, profesionalei zuzenduta dago, baina baita jende guztiari ere oro har. Azaroaren 13an, Juan Gómez Juradok hasiera eman die jardunaldiei hitzaldi baten bidez. Egun horretan ere, honako hauek parte hartu dute besteak beste. Ibon Idoiaga, Fernando Juárez, Kepa Murua eta Flavia Kompani. Azaroaren 14an aurreko